somatzen ez ditugunak itxasoan zean. Lanerako baldintza eskas. Badia hilabete batzuk, hemen leku berian, eta lagun berakin egon ginela, orduan Mastercup pelota txapelketa ezagutzeko asmotan etorri ginen, Mireia Mugarza, Gabon. Bai, Gabon. Orduan komentan oztasun, zure ilusio izango zala, Oñatin, emakumeen pelota talde bat sortzia, eta ala, hemen dago adibidea, zorionak. Bai, holaxe da, eskerrik asko, ez dakit niretako dian zorion horreik, edo Aloña Mendixean pelota saian dauzen lagun danandako, ez da? Ze eurari esker dako aukera hau, eurari esker gabitzon oindala gutxi ez ginen, jaixan ostian eta 3-4 asti izango da hau, entrenaioko aukeria muten dozkina eta neska pilatxoa kontau gara. Eta ezoikua da, ze beste herri batzutan badabitz, nesken taldia sortu guran, eta Oñatin bentsat lortu dozue, lortu daue. Bai, eta honen esango zen beste inguruko herridanetan eta herridanetan aukera hori okitia, ez da, neskak talde polit bat sortu eta pelotan iteko aukera hori okitia. Zuk badakutzu eskarmentua pelotan, beste Mastercup txapelketa igazkua, baina hemen egon dian neska honek ez dakit batzuk akaso zerotik behasi dira. Bai, nik uste baiet, zeurak Oñatiko herriko txapelketan igual parte hartuta gongo diak eixenak, beste batzuko oin etorri dira probaitera eta internetera, baina aukera hori eukitea, eleante. Eta entrenatzaile baten laguntza eta aholkuak eukitea petzaien dut gauzak xamurrago edo beste modu batera ingo dira. Bai, horrek anima gutien dago azkenian, ez da, zerotik hasi edo gu gure artean bakarrik ibili interneten, ez dako unian ez teknika aldetik idean dirik, ez pelota aldetik ideiarik, material aldetik eta gurot esan. Orduan bate gotia gurekin eta erakustia zela jo, zela ezin, ze material erabili eta gauza horreik aprobetxetia oso eskertuta dauz. Eta zuen atzen dauena horrepe eskarmentu badako pelotan, Bai, hombre dakola. Urte pila badako, esperientzia asko eta hori eskerketan da. De repente, olako talde bat sortzen danian, petzaien dut, hasiko zaiela oinarrizko gauzakin, ez da Mireia? Bai, hasiera baten bai, ez? Zela pelotiari emun eta olako gauza, bai, oinarrizko gauzak. Baina gero, zela erantzun, zela etarasakiak, zela dana ikasuko. Oin hasi besterik ez gara egin eta espero gauza asko ikastia ondiok. Momentuz, entrenamentuetara mugatuko da, edo badakotzue asmua, badakitzuk Mastercup txapelketan parte hartuko zuela, baina gainerakoa badako asmoa lehiatzeko, lagunartekoak egiteko? Bai, berez gure asmoa da entrenau eta ahalik eta gehixen ikasi, baina gero bai Josuk edo Aloña Mendiko saieko pelota saien dauzenak eta bai emengozkoa aukeria inguruan balen badauz txapelketarik edo urak informa emengozkoa eta gero gurunok parte hartu bertan. Hori esuen aukeran dau. Bai. Bueno, eta Mastercup aipatu dula, hortzen dau, ze asmo Mireia? Ez dakit, oin esperientzia barrixa dabe baiz, aurreko txapelketan izan zen binakako txapelketia. Oin gontan banakakoa da, orduan ikusin biakoa berzela arreglaiten garen. 3 gauz Oñatikoak, beste 2 gaztetxo badia, baina ni baino asko zabia dira, orduan ikusikoa berze urten dagoen. Sobre la marcha orduan. Bai, sobre la marcha. Mireiak esan dau, beste 2 txikitsuenak, Mastercupian parte hartuko daue, frontoian beste puntan dauz, oin eurekin berba ingo Mireia. Eskerrik asko. Bai, zeuri Mireia. Mireiak esan duzkun 2 artista honeik, hauetxek, Uxue eta Madalen. Bueno, Uxue zurekin hasiko naiz. Badakit, badaroia zola urte batzuk pelotan, ez da? Eta oin futbola itxi duzu pelotan itxeko, ze moduz? Ondo. Jolaz, itxinen futbola eta oin pelotan segiten dut eta ondo nabil. Zamat urte ginaz ezinean pelotan? Ez dakit, 3., 4. maila nola. Eta zedako pelotak derrepente futbola alde batera itxi eta hemen zentraiteko? Pelotia gehiago guztai izaten eta hemen seginen eta futbola itxinen. Baina badakit eskubalo jabe hor dagoela ondiok, ez? Bai. Eta bixak bateraketako zen mouz moldaketan zara? Ondo, batutan partidu okitxot hemen eta balomanon entrenua, baina... Bueno, hemen eskumako lagun hau, Madalen da eta honepe pelotan ondo, peloteari ondo astin keixan xago, Madalen, hola. Hola. Bueno, zemuz,
usuek pelota aukeratu eben, zuetako futbola eta pelota. Zerako pelotak, zuetako politia izateko? Ez da, Gustavo itxexat, eta jolastia, eta Bi neska honek jokatu bidaue Master Cup txapelketia, eta nahi esan doztai oso onak zariela. Zola ikusten duzu zuen burua? Ondo. Kapasai txapelketa hortan aurrera poliki-poliki iteko? Uste baiet. Zenba denbora daroia zu pelota jokatzen? Ez da gitx. 4 edo 5, 4. Eta ikusi zaituztegu bixak entrenatzen tako barik. Ez dakik gerozkoa, zela goten da, Madalen? Ondo. Jaunezkero itxuta? Bai. Josu, Gabon. Gabon. Bueno, aspaldi gabitzaten pelota saia osasuntxu eguela, baina derrepente nesken taldia ez dakit zuen planetan eguen, baina posik, ez da? Planetan egiz esan bauan, ez? Hasieratik bukatu den dien batzordia hori izan gure helburuetako bat, baina oina putxoa nik izango neke, gauza prezipitau honeako, baina prezipitau indiala. Azkenian herriko txapelketan parte hartu behin, neska honetako gehienak. Eta gero, gukin gotzan gonbitia, entrenamentu ordu batzuk kasteko, ez? Eta orduan ikusten dozu ez erantzuna, 10-12 lagun hemen davitz, eta guretako gizon ilusioa. Bintzat, honeia etorkizunerako ate bat irekiten dauen, ez atzeti datozen gaztetxo niri begira, ez? Egina da, zuentzako, azkenian eguen bat, sortzetiarritan, inpiatozue, enkajadozue, leku ordu librietan, ez da? Egiz esan da, bestela beneiko alandako, geure Aloñamendiko pelota, neskamutiko dabitzen pelotan antzako orduak eukiteko, eta nintzako lortu tartetxo bat, eta ilusio hondizakin, eta eurape guzta ikusten dira, eta bere. Euren eskaera ezin zan ezerezian jarri, ez da? Behin animau eskero, alzan neurrixan eskua bota. Bai, alzan neurrixan eskua bota, eta gainera ikusten da ilusiokin dabitzen, eta aukera hau ezin zan pasaiten jarri ez. Gustora dabitz, eurek esan den eskue baiet? Nik uste ilusio hori biztako dala, ez gero gainea kasualidez txapelketia Euskadikoa badator, bertan hartuko parte hiruk, ni uste girotxo poliba sosten nahi dela. Eta gero, pixkana hemen entrenaitien abitzenak animeiken dian eura danak han edo hemen parte hartzera txapelketietan, zorionez eskaintza gero kondizio bada, Euskal Herri mailan, eta zerreiten hasi lan hau. Batzuk egixen pelotan jokatzen, baina bestatzuk isa zerotik hasi dira. Zure lana ez da basamurra izango? Ez, hemen egiz esan da, maia ezberdinetako jentia da. Honek gaztetxoak urtia daroiaz pelotan eta ikusten da teknikoki maia onakoia, ez? Baina, nik uste dute olako ilusio eta gukizkero lan haitia beti gozada dela eta saiatuko gara dakiuna porra erakusten. Disfrutau eskerrik asko.